think about the day that you're gonna die. Gure bia da enpresentzako eta markentzako aurkezpen bereziak egitea, ipuina edo historia bat egiten dugu, eta gero horri gehitzen dizkiogu arte mota batzuk, izan daiteke zuzeneko musika, pintura, performance, dantzariak eta olakoak, eta gero egiten dugu zuzeneko aurkezpena, eta hori graba daiteke edo hori paperetan ere egin daiteke, segun zena duten bezeroek egiten da modu baten edo beste baten. Irude arte enpresa sortu gendun, ikusten gendun, irude mundun, egual lautzune bat, irude proiektuk etxe zirila, gehienak etxe ziren modelauta oso basiko. Orduan guk ikusi gendun, irude mundun dago utzune bat, gu largara sartu eta orduan guk etxen duguna da, irude teknologia erabili, proiektu ezberdinak etxeko. Gure eskaintza izaten da turismo ekologikoa eta baratza ekologikoa ateratzen diran produktua saltzea, ez? Eskaintza berezia, baratza eta turismoa lotzen dugu ekintza batean, eta hori izaten da, 23 kilometrotan zaldia zibiltzen gara, txirrinaz, stand-up paddle, piragua, bizikletak, oinez, denetarik egiten ditugu. Grabazioetan, sinema eta telebistarako grabazioak egiten, gero bebai web horriak, diseinu grafiko, 3D bebai animazioak, eta gero gainera sinema eskola bat sortu dugu, lehen kinema izenekoa eta orain Escuela de Cine del País Vasco deitzen da, Euskadiko sinema eskola, eta hori dira gure proiektuak eta momentuz gaude matrikulak egiten, eta atorren hilean hasiko gara klaseak emoten, kurtso ezberdinak, kurtso luzeak zein laburrak, tailer modukoak. HTM Boxes da Euskal Herrian eta espetatu mailan lehenengo enpresa eskaintzen duena errementak eta tresna bereziak mekanikarientzako eta bestero bakoitzak bere kotxean lan egiteko. Aukera gure tailerretan bere kotxea konpontzeko, olio aldaketa egiteko, gurpilek konpontzeko, zulaketak, ekilibratzeko eta horrelakorik. Gure departamentuak nagusia hizkuntza zerbitzuak dira, itzulpenak edozein hizkuntza, baina gure bezeroa behar dute ere maketazioa, irudiak eta zerbitzua integrala dauzkagu eta dena barruan. Lan ikaragarria. Gauza asko begiratu behar dira, gero presupuestoak egiten, eta munduari gure izena emon behar diogu ezagutzeko, eta orduan luzea. Eukibizu kontutan, askotan ibizuela lana kasi doainik, proiektu bat atarateko, eta hori ikusitza hori kontutan hartun da, orduan sortzen dabe bezero barrizak. Orduan eukibizuna da, gogo asko eukibizuz lan bat ondo etxeko,
eta onbizara dispuesto edo balana etxeko oso presupuestu gitxixaz, edo kasu askotan duainik ezagutzera emoteko. Produktua zu generatu behar duzu eta zuk saldu behar duzu, oso garrantzitsua. Guk uste dugu, agian ideia diferentiak eta desberdinak baldin badira, hori, ez dakit, ateratzeko eta aurrera egiteko, uste dugu errezago izango da. Ekintzaileek bilatzeko arazoik ez dago. Arazo dago proiektuk aurrera eruti eta presupuestu onartzen. This is who I am. This ain't a greater plan to break your heart.